Gaurko oso, nola esan, oso misteriotsua delako, Xabi? Bai. Gustatu zait. Misterio egokia da. Bai, Ture detektibea ez delako Jon Arretxeren eleberrietako pertsonaia bat. Soilik telesail batera egin du salto eta gaur gurekin Tureren aita biologikoa eta telesaileko aktore bat diba Jon Arretxe eta biba Jon Olivares. Kaixo, Arratxaldeon! Bueno, ongi etorri. Jon, oskondiko, tartean etortzen zara. Gero eta zarriago ez dakit seinale hona dan, edo txarra edo... Bueno, azkenean hitz egin dezakegu telesailari buruz. Orain bai. Aurrekoan etorri zinean, oraindik ezintzen hitz egin, sekretua zen, orain luz eta zabal hitz egin dezakegu. Jon eta Jon Arretxe zurekin hasiko gara, historiaren egilearekin, idazlearekin. Zuk, inoiz pentsatzen zenuen zuk idatzitako hori telesail batean bihurtu eta orain hori aurkezten arituko zinenik? Ba, egia zeteko lehenengo momentutik. Bai? Bai, nik gure sortu nuenean ikusten nuen hor serie bat. Banekien liburu batzuk izango zirela, eta ikusten oso personaje zinematografikoa, eta beste pertsona batek sortuta ere oso personaje beharrezkoa serie baterako. Ze kontuan hartu behar da, eurek horrela iragartzen dute. Espainian, estatuan ez dela inoiz egin serie bat protagonista atzerritar edo atzerri jatorriko batekin. Igual gara fijatu oinarte, beti izan dira detektibeak, ikertzaia, polizia honak, protagonista beti zuriak izan dira. Eta horan beltza eta protagonista nagusia, oinarte ez da egon. Oso, ongi, Jon Olivares, zuzara protagonistako bat, aktoreetako bat zarelako. Konta iguzuzuk, zer ikusiko dugu Ture detektibearen serie honetan? Uste dut gauza asko ikusiko ditugula, ez? Azteko eta behin, Turen edo Malcolm aktorean pertsonai horren karisma eta simpatia eta hori argita garbi ikusten da ziratik. Gero, bada telesail bat misteriotsu puntua, baina umoreare badauka, oso erritmo bizia dauka, eta uste dut oso atsegina dela ikusteko eta erriz ikusten dela, eta osagarri ezberdin asko ditu pantailara begira gelditzeko. Erraz ikusten dela esan duzu eta erraza da ikustea, batez ere primeran plataforman dagoelako, dagoeneko 5 atal daude, okorrez palima gaude, Jon Arretxe ikusteko, eta guazi gara ikusten. Bai, guazi gara ikusten. Eta benetan gustatu zaigula ikusi duguna, eta bai, nola esaten da, engantxatu edo erakartzen duen trama bada. Hortze dago gakoa, ez? Novela beltzetan edo onelako teleserietan espazaitu engantzatzen, espazaitu harrapatzen lehenengo momentutik ez du balio. Eta arrazoi duzu, ezken nila batzutan ikusi dut. Ikusita nuka lehenagotik, orain primerani esker, ETV-ri esker, orain euskeraz ikusten ari gara, eta oraindik ere engantzatzen hau, naiz eta jakin, sobera, gertatuko den. Jon, nik lehenbiziko kapituloa ikusi dut, oraintxe hasi naizelako, eta ikusi zaitut zu momenturen batean. Zure pertsonaia oso bitxia da, Jon. Oso misteriotsua. Gogorarazi dit, lehen esaten aritu gara, gadget inspektoreko gaiztoa, beti pantailari begira dagoen, baina inoiz ikusten ez dugun pertsona hori. Baina zu ez dakigu oso ongi nor zaren momentuz. Ez, eta bada, nik nobelak irakurtzen hasi nintzanean, irudi berdina eukin eban, gadget inspektorean zera hori, telebistan, telesaian bestera batera saltzen da pertsonai hori, baina bada pertsonai bat, hori, gauza, informazio asko ezin dana emon, oso bitxia da, oso berezia da, poliki-poliki zertzeladak ikusten dialako, eta kapituluak aurrera juna ala, ulertuko da zergatik juten dan hola erakusten pertsonai hori, juten garen deskubritzen pertsonai hori. Baina zuz egongo zara, Tureren bandoan egongo zara, beste bandoan egongo zara, ze Turek lagunak etxaiak baditu, baina lagunak leku askotan ditu lagunak. Bai, eta etxaiak dienak ere igual lagun bihurtzen dira, bai, ez? Turek badauka karisma... Hori antzematen da, bai. Ez dugu esango dugu nik dana kontrolatzen dutela, beretzik kamera kontrolatzen ditut, eta dana ikusten dut, eta... Zara begia. Hori da, begiak. Personaje oso boteretsua da. Berak kontrolatzen osoan gertatzen den guztia hor dauka monitoretan, ez? Berak atzamar bat mugitu ez mugitu, horren arabera gertauleke gauza bat edo bestia. Oso interesgarria. Oraintxe saio hau egiten ari diren goiko salan daudenak ere horrela daude. Horrela. Pasako boterea, ez? Nolako boterea duten. Behatzak, errealizadora Xabi Etxeandia hor dabil. Zazpia, sortzia bestea. Karo, boterea. Bueno, Ture aipatuko dugu, Malcolm Zite aktoreak
gorpuztu du, ture detektibea, zer moduzko lana egin du, Jon? Ni harrituta nago benetan ze maila eman duten aktore guztie. Ezagutzen dituen batzu, beste serie, pelikulo batzuetatik, baina gero eurekin egonez rodajean ia egunero, eta aluzinatu ze profesionala hona diren, eta ze ondo bete duten euren lana. Malkon aipatu duzu, Malkon da perfektua, tureren papera egiteko. Gauza bat bakarri falta zaio. 15 sentimetro gehiago igual. Adarra jotzen dut askotan berari. Berak eskatuta zegoen gainera. Ni ez naiz. Horietako pertsonaia da metrolaro eta eta gizen bat, oako erraldoi bada, eta bera ez daina ondia. Eta eskatuta zegoen horrekin, baina berdi hori da uskeria bat. Kriston sarma dauka, oso errez empatizatzen da berarekin, lehenengo momentutik zuek ikusi duzu, seriaren hasiera, lehenengo momentutik da, tipo oso maitagarria da. Oso maitagarria. Badakizu nola baitere hanka sartuko duela eta gauzak ez dituela oso ongi egingo, baina maitatuko duzula. Bai, hori ez da dudari. Pertsonaia eta aktorea, bai. Eta pertsona olakoa da, egia da. Izenak aipatzen hasita Malkon aipatu duzu, Jon Olivares hemen daukagu, Una Xugalde, Itziar Ituño, Loreto Mauleon, Maria Kruxan, sekulako taldea daukazue, hor egin duzue taldea, Jon, errodajean hori somatu da, familia giro hori? Bai, somatu da, gainera hori, WhatsApp talde bat daukogu bai, eta hori biltzen gara zoriontzen bata besteari eta batzutan. Esan dut zuen moduan, ni pertsonai oso bitxia daukat kamera kontrolatzen orduan, nik ez dut asko elkarmanatu gainontzeko aktoreekin, rodajean bertan gero bai, gehien bat Urko Lasabalekin eta Goizekin, eta Malcolmekin ere zerbait. Baina nire pertsonaia oso bakartia da, eta nire rodajeak behola izan dira, baina rodajetik kanpo bai, elkartu gara, faldu dugu, tarteka, eta bai, oso talde polita izan da, bai. Jon, zure pertsonaiaren irudi batzuk ikusi behar ditugu. Oso pozik nago, ze ikusi ez ditudan irudi batzuk ikusi behar ditut, ea zer gehiago ulertzen dut zuri buruz. Jon Olivares. Bueno, nahastu egin gara ulertzen dut zuen. Beste Jon bada. Beste Jon bada. Zuzendari Anderea, zer ikusiko dugu orain orduan? Totop Jon Olivares. Hau, gero, hau izan da, amu bat. Gerokoa. Hori be, aipatu beharra da. Bai. Aizue, badakit non dagoen ture. Samuel akabatu zuten tipoi buruz badago ezer? Irudiekin nabil. Eta badugu ezer berririk aurpegiren bat? Ez ba, kabroiek ondo dakite kamerak non dauden. Hau da, Karim izan zen ere ez dakigu. Karim izan zen, seguru. Gero norantz joan ziren ere ez dakigu. Ez dut kamerarik Bilboko bazter guztietan. Ja. Segi horrekin. Eta atera zerbait. Ate puta, jode. Mikel Azkuraina Negabarain, zure nagusiak, ez da? Ongi moldatzen zara beraiekin? Oso ondo moldatzen nahi, biekin. Seriean bertan, bizitza errealean ala fikzioan? Bizitza errealean noski baiet, eta fikzioan, kasu honetan, fikzio honetan ez bereziki, baina, nire pertsonaia inokin ez da ondo moldatzen. Oso bakarti da, ez da moduan, eta ez da inokin oso ondo moldatzen. Baina, placer hutsa, beraiekin konpartitzea beste proiektu. Ez ditugu aipatu, baina, bai. Bueno, orain bai, misterioa argitu dugunez, ikusiko dugu Jon Arretxe idazleak bere ture detektibearen serie horretan egin duen kameoa. Hementxe. Ai, arratsaldea zakarrontziran, eska. Eskerrak beltzak bista laitu digula. Arretxe, esan daiteke hemen zuk egin duzula nahi duzuna. Ze egin duzu abestu. Egin duzu zuk idatzitako obra batean abestu egin duzu. Behar zuten personaje bat, olako papertxo bat egiteko, kantari bat proba egiten ari dena, ture sartuko den koruan hartzen duten, ala ez, eta proposatu da zidaten diri, jakinda kantatzen dudala, eta, jakin jani kameo bat egin nahi nuen nire serian. Hau da perfektua. Perfektua. Jon, zer moduz ikusi duzu aktore lanetan? Oso, ondo, abeslari eta aktore moduan bikaina, musikalak igual, azten badian musikalak itzen, igual horro daukazu, bai, irten bideren bat. Gustatu zait, Ahotza bentsat... Batzu galdetu didate, nor doblatu zaitu abotzean eta galdetu didate batzuk. Nik esan bihot... Hori galdetu zen niola? Ez, galdetu ez, baina pentsa hone bat momentu baten. Ui, hau, Jon da, eta bai. Bai, Jon da. Bai, Jon. Bilboko BBK aretoan aurkeztu zenuten otsailean, ze santzi zuten jendeak, ze santzuen, ze jaso zenuten?
jende oso pozik egoten dalakoetan, oso invitazio gutxi egoten dira, eta invitazio lortu eskero, orduan publiko hori seguralde daukazu beti, eta dene gauza honak esan zituzten. Ikusi behar da mendik aurrerakoa, zelako iritzia diran, baina han egunian bertan, oso dan izazen polita, dan ederra, dan arpeka. Eta oso harrera ona, ez? Aretoa uste nahiko beteta zegoala, eta... Piloa geratu zen kanpoa. Bai, eta gero amaierako txaloak horran ematen da, ez? Jendea gustora gelitu zana, eta bigarrena ikusteko gogoz. Orduan, bigarrena ikusteko gogoz gelditzen dianean oso seinale hona izaten da. Orduan, posik, oso posik. Jon Arretxe, bereziki Bilboko San Francisco auzoan grabatu duzue. Zer moduzko harrera, bertako jendeak nola hartu dute grabazioa auzoan? Noizean ben ateratzen espontaneoren bat, handi. Moztu eten pizka baten horrodajea eta jarraitu, olako anekdotak egon dira, baina generalean, jente egon da aluzinauta, oso posik, eske auzo hori, oin arte beti agertu da medioetan bakarrik gauza txarrengatik. Txarra gertatzen zenean, eta egia da, auzo horretan gauza txar eta triste asko dagozala, eta orduan gauza on bategaitik ipintzea modan edo medioetan agertzea, eurek oso posi dagoz. Orain turismo, zerratuko zaie, igoko zaie, ikusiko duzu? Bilbora joaten direan San Franciscora joango dira. Claro, bai. Aberez den montatzen olako parke tematiko bat horren bildurre baukase, atara da olako youtuberren bat, edo hemen nago Bilboko auzo arriskutsuenean, ez dakizautrako tontakeriak egiten. Aberez garen horretara llegatzen. Bueno, Olivares, funtzio hori ere kumplitzen du, ezta? Esan dezagun ertzean edo ertzeko realitateak erdigunera ekartzen ditu telesail honek, kasu honetan, eta ezagunak zaizkigun lekuak, espazioak ikusten dira telebistan. Bai, eta garrantzitsua da, ez? Ustot lan hori, ez? Bilbo ohituta gare, beste Bilbo bat ikustera, ez? Eta San Francisco auzoa Bilbo bada, eta gainera aniztasun handia dago bertan, eta beharrezkoa da Bilbo hori ikustea, bai. Atrakzio bat bihurtu gabe, baina bai jendeak ikustea Bilbo Guggenheim eta San Mamesetik arata hobe badagola, eta netako aberatza da, hiriburutan olako aniztasuna eta olako auzoak egotea. Delikuentzia nun ez dago.